pasatzen. Horretak horretak ditikoa, 600 bat metro. Ligako traineruak hasi dira une honetan, Marpileko gune horretatik ateratzen, baina hemen dugu ja, 6.000 metro sortu dituen lehenengo trainerua ikusten ari gara. Aurre hartu dio. Deniarrak hauek ere lehen da bintikotorioan. 6.000 metroak osatzeko azken paladak. ...23 minutos, 16 segundos y 67 centésimas para Denia. El agradecimiento del Club de Remo Olímpico de Orio a los chicos de Denia por participar en este descenso del río Oria. ¿Y el resto qué? Zarautz B eta Santurtzi B bitraineruak nor baino nor. Helmuga gune honetara iristean dira biak ere. Enbata zertxo bat aurrerago. Bai, azken metroetan Zarauztarrak Santurtziaren aurretik. Zarautz B. Ez, oitu katalanak, gure trainerokin. Hamazazpi segundo eta 69 orden Zarauztarrentzat. Santurtziarrek berriz 29 segundo eta 33 euren. Badalona ere adira, helmuga puntu honetara gerturatzen, se acerca Badalona a este punto de llegada, a punto de concluir los 6.000 metros. Y también Jones de Anturia Brava, últimos metros para estas dos embarcaciones.
perdón, para Zuria Brava. Astillero bere abokatu ditu 6.000 metroak. Hemen San Jose eta San Pedro ere azken badarak emango ditu. San Pedro C, barkatu. Izutza B, helmuga puntu honetan, berehala gogoratuko ditugu. Iritsi diren traineruen denborak. San Pedro Zek eginiko denbora, 23 minutu, 29 segundo eta 33 eute. San Juanen denbora, markatu Izutzaren denbora, 22 minutu, 49 segundo, eta 97 eute. Azken metroak San Juan B traineruarentzat. Bukatu ditugu lanak San Juan da Errepidarren traineruak. 21 minutu, 48 segundo eta 12 eute. 21:48 para San Juan B. Recordamos el tiempo para Astillero, que no lo hemos mencionado. 21, 23, 35 para Astillero. B. Bermeo B izango da, helmuga honetatik pasarte gorena. Bizkaitarrak azken metroetan. Hogeita bi, 0 B traineruarentzat. Recordamos los tiempos, Sons de Ampuria Brava 27, 35, 46. Club Náutico Denia 23, 16, 67. Club Náutico Badalona 25, 20, 79. Tarauz B 23, 17, 79. Santurci B 22, 19, 33. San Pedro C 23, 39, 33. Isunza B 22, 58, 87. Astillero B 21, 23, 35. San Juan B 21, 48, 12. Bermeo B 22, 04, 37. Y cierra el grupo Orio C, que cruzará esta línea de meta de un momento a otro. Azken badadak Orioko C traineruarentzat. Ahí.